Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbao Koopera Reusing Center planta inauguratu du. Egungo gizarteak dituen beharrizanen aurrean eraginkortasuna erakusten duen proiektu bat. Jose Luis Bilbao hondakinak murriztearen eta hondakinen sorrera prebenitzaren alde egin du. Aldun nagusiak azaldu duenez, egunero lanean ari gara Bizkaia berrerabilpenaren gizarte bihur dadin. Hondakinak murriztearen eta baliabide bezala erabiltzaren alde egiten duen gizartea izan dadin, adierazi du Bilbaok. Koopera Reusing Center, hondakinen kudeaketa berrian, onura sozialean eta berrikuntza teknologikoan oinarritutako proiektu bat da. Mungian dago eta objektu mota guztiak berreskuratzen ditu berrerabiltzeko. Arropa, osagarriak, oinetakoak, liburuak, jostailuak, aparatu elektronikoak, etxe tresna elektriko txikiak eta abar. Gainera hori egiten duen lehen planta automatizatua da estatu mailan. Instalazio berri honek gure objektuak kudeatzeko ekologikoagoa den aukera bat eskaintzen du. Eta horrez gain gizarte bazterkeria arriskuan dauden pertsonentzat lanpostuak sortzeko ahalmena du. Sektore publikoaren, gizarte erakundeen eta finantza erakundeen arteko lankidetzaren beste adibide bada.